Ongi etorri UEuren 3. podcast saio honetara. Gaurkoan generoaren gaia landuko dugu eta, horretarako badakizue ikertzaile euskaldunei ahotsa ematea gustoko dugula eta gaurkoan gonbidatu asko eduki ditugu eta saio hau aurrera eramaten lagunduko digutenak. Eider Zaragoeta naiz, ikertzailea, eta gaurkoan aurkeztu nahi dizuet nire ondoan daukadan Jone Zuluaga Azkoitiarra bera, Arantzadi Zientzia Elkarteko Memoria Historikoko taldeko historialaria da bera, historian graduatua eta historia garaikidean espezializatua. Gaur egun, tokiko oroimen historikoa eta gertuko oroimena ditu aztergai. Batipat, gerra eta diktadura frankistako errepresioa jasan zuten emakumeak aztertu izan dituzu, baina gustatuko litzaiguke pixka bat gehiago sakontzea horretan. Oso ondo, pixka bat aurkezten hasiko naiz, esan dezun bezala Jone Zuluaga naiz, historialaria, baina historia ikertzailea naizenez, pixka bat iraganetik hasiko naiz nola hasi nintzen, ez, etapa honetan edo ibilbide honetan zuei azaltzeko. Ni umetxoan nintzela, juten nintzenan Azkoitin bertan ibaira eta harriak eta biltzen ditun, eta gainontzekokin ibiltzen nintzen, umekin jaitsi ibaira eta harriak eta harriak biltzen ditun. Eta hori nun gustoko, eta behin, irakasle batek esan zian, 14 urte inguru nitula, arkeologa izan beharko duzu. Eta nik, da zer da hoi, ez? Zein zango zeda, ez? Zure artean pentsatzen. Eta hortik pixkanaka hasi nintzen, arkeologia hori zertzan ikusten, ikertzen ez, baina, liburua kontsultatzen, gehien bat Egiptori buruzko gauzak eta barrez, arkeologiari buruz hitz egiten ari geanean, lehenengoa Indiana Jones etortzen zaigulako, edo ez dakit. Eta, pixkanaka hasi nintzen hortik. Eta baita ere, etxean, inguruan entzuten itun beti, kontuak, historiak, eta asko gustatzen zitzaidan entzutea jendeari. Eta, behin kasualitatez gerraren inguruan hitz egin ziaten, nik 11 urte inguru izango nitun, pixka bat atzera egin dut. Eta, hortik, interesa sortu zitzaidan. Esan genezake, 18 urte daramatzala interes horrekin, edo nahi horrekin. Eta, pixkanaka hasi nintzen galdetzen. Baina galdetzen nun, eta ez ziaten erantzuten, ni nahi nituen galdera horiek, zenik gerran inguruan galdetzen nun, eta zer gertatu zen, eta ez esaten ziaten, hori pasatako kontuak diata bar. Eta ni, isildu beharrean, galdetzen jarraitzen nun. Da, era batera edo bestera, hemen bukatu, ez? Moztu engo naiz, bestela luzatuko zaigu, eta, gutxi gora bera hori izan da. Eskerrik asko eta ongi etorri podcast ontara. Mi esker. Azkenean landu dezun gaia ere mamitsua da, eta agian gizarte bezala ere dauzkagun galdera hoiei erantzunak ematen hasteko, edo hasi zara dagoeneko horretan, ez? Arantzadik ere lan egiten du horretan, eta eskertzen da, ez? Bestu bezalako umetxoak banima daude gaur egunean, galdera horiek behintzat erantzuteko gai izan gaitezen, ez? Hortan. Oso ondo, jarraituko dut, Uxue Diez Giral daukagu hemen gaurko bigarren gonbidatua, bera hezkuntza, eskola hizkuntza eta gizartean doktorea da, ingelese ikasketak egin zituen, eta hainbat nazioarteko ikerketa proiektuetan aritu da ikertzaile lanetan. Azken proiektua bere doktore tesia izan da, eta bertan hizkuntzen irakaskuntza eta genero ikuspegia uztartu ditu. Bigarren hezkuntzan gauzatzen diren hizkuntza prozesu afektiboak izan ditu ikergai. Eta gaur egun bere ikerketak generoa hizkuntza gela barnean dituen elkarreraginez dihardu. Genero, queer teorietan oinarritzen delarik. Ongi etorri zuri ere, Uxue, eta gustatuko litzaiguke pixka bat gehiago mamitzea zertan, aritu zaren eta zertan datzan zure tesi lan hori eta ikerketa lan hori. Eskerrik asko, Eider.
Bai, nahiko berria naiz doktore izatearen honetan. Eta saiatu naiz labur egiten, ze badakizu, tesia azkenean totxo bada, eta gero jartzen zara hitz egiten, eta ateratzen zaizkizu halako, ez dakit, speech luzeak. Baina, ni hasi nintzen ikerketa munduan, 2018 urtean gutxi gara pixka denago, baina, serioki, 2018 urtean, eta urte hortan nire tutorekin eta hizketan esan ziaten usue. Zu genero munduan iaia ditua zean, galdetu nintzen, ez da egia, baina eskerrik asko. Zergatik ez dezu zure tesia hortan ardazten, da sanean. Vale. Ez nuen, ez da, 5 segunduko tartea behar izan, noski baietz. Eta hortik hasi nintzen, zegia da, ni aktivismo munduan ibila naizela, 15 urte nituenetik, nire gorputza jartzen dut hainbat lekutan beti, osaiatzen naiz, aldudanean, ze horrere badaude beti gauzatxoak, eta tesian saiatu naiz, ni naizena pixka bat teorizatzen ere, eta erdigunean jartzen, saiatzen gizartean, pilpilian dauden hainbat gai uztartzen, eta ni hizkuntza mundutik nator. Azkenean ingeles ikasketak, baina niretzako ere euskara beti ardatza izan da, euskararen irakaskuntza, eta esan, nola eragiten du genero sistemak gure irakaskuntzan eta gure egiteko modu horretan. Eta orduan hori egin dut tesian. Naizen horretatik hasita, saiatu begiratzen, egia da zentratu naizela hizkuntza antxitatean eta komunikazio borondatean, eta hor dauden egon daitezkeen genero sistema horren elkerreraginak edo ikusten. Baita azkenean hori gela barruan, ikasleak, nerabeak, gertatzen diran komunikazio mota horiek, nolako antxitatea edo estresa edo larridura hori sortzen duen hori aztertzea, eta batez ere hizkuntzei lotuta, ez? Segurean oso garrantzitsua da batez ere, orain ingelesa sartu dalako, baina baita ere hizkuntza gutxitua du gurean, eta nola eragiten dio horri, eta nork darama zama hizkuntza gutxitu hori mantentzean edo transmisio hori egitean, horrelako gauzatxoa. Ertz asko dauzka, ez? Pila bat, nire mozoi naiz, Tesian trentza lan hori, ez? Egiten saiatu zara, ez? Ari mutur guzti horiek lotzen, eta olako tesi polit bat gainera sortu dezu, nik aukera eukinuelako, bizka bat ikusteko ere, eta oso beharrezkoa ere, ez? Uxuek egindako lana. Jarraituko dut, Sara Arruti Benito daukagu gurean, bera zuzenbidean eta enpresen administrazio zuzendaritzan graduatua da, eta giza eskubideen zuzenbidean espezializatua. Azken 2 urtetan, UPV-EHUko ikerlaria da, eta tesia egiten ari da zuzenbide prozesalaren alorrean, botere judizialaren genero ikuspegia nola txertatzen den ikertuz. Gustatuko litzaidake hemen dauden hitzpotolo guzti hauek, pixka bat xietzea banima dituzu, gure entzule eta entzule guzti hoiei, argiago azaltzeko. Eskerrik asko saiatuko naiz. Bueno, ni oaintxe bertan tesia amaitzen nago, zuzenbide prozesalaren alorrean, eta zuzenbide prozesalak azken finean, prozeduren zein, faseetan zentratzen den zuzenbidearen adarra da. Eta, nik zuzenbidea ikasi nuen esan duzun bezala, eta, beti somatu nuen, teoria feministen edo genero ikuspegien, falta hori, utxune bat zegoela. Berdintasun eskubidea adibidez esplikatzen ziguten, baina ikuspegi oso formal batetik, ez? Eta, irakasle bat izan nuen, zuzenbide konstituzionalean, Jasone Astola Madariaga, eta, berak sartu ninduen zuzenbidearen teoria feminista hauetan, eta ikertzen hasi nintzen, eta, asko gustatu zitzaizkidan teoria horiek, eta hortik hasita tesia egitea erabaki nuen. Eta, nire tesia 2 zatitan banatzen dut, lehenik eta behin, botere judizialaren egitura androzentrikoa aztertzen dut, eta bestetik, epaitzerako orduan, genero ikuspegia nola gauztatu daitekeen aztertzen dut. Espainian ez dakagu protokolorik,
baina bai Latinoamerikan eta beste herrialde batzuetan, non emakumeen kontrako indarkeria oso latza den, bertan badituzte, eta berriki Mexikon egon naiz genero ikuspegiarekin epaitzeko protokoloa aztertzen, eta horretan nabilean nola txertatu daiteken Espainiako ordenamenduan. Eta Euskal Herriak ez dakit badaukan araubide zehatzik edo badagoen kontua da, ni gehiago zentratzen naizela, orain arte sexu erasoen delituak epaitzerako prozeduretan, legearen eta legearen interpretazioaren izaera sexistan. Bai. Bai, eta epaien ere ez, prozedura horiek nola aplikatzen dituzten, eta beraien eragin hori ez, azkenean pertsona gara, eta gure bagajea genero daukagu. estereotipoak aztertzen ditut nire ikerketan, eta genero estereotipo horiek arrazoiketa judizialean, sententzia batean genero estereotipoek sordezaketen eskubideen urraketan, orain arte hori ez dela aztertu. Ez da fokoa hor jarri, nik uste dut Iruñako San Ferminetan zen gertakariarek agian mugarri bat ezarri zuela, zoritxarrez ez, baina baita ere begira da fokua beste leku batean jartzeko beharra azaleratu zuen, ez? Ez dakit esplikatu nahi zen. Bai, nik uste dute prozedura horien garrantzia, eta baita ere epaileen uste horiek ez bakarrik generoan ulertzen dut, baizik eta pentsatzen dut beste gai batzuetan ere eragina izango duela, ez? Arrazakerian edo bestelako... Bai, interseksualitatean ikuspegia ere aztertzen dut. Hor badaude, gero jarraituko dugu gai honi buruz hitz egiten, denoi zeharkatzen gaituelako. Hori da. Hortaz, gustatuko litzaidake gure mailean, beste muturrean, Uxue Fernandez Lasa daukagu, jarduera fisikoaren eta kirolaren zientzien graduko irakasle eta ikertzailea da bera UPV-HUn, aktibo jarduera fisikoa, ariketa fisikoa, eta kirola ikertzeko taldea, eta Gikafit, gero zuzenduko didazuen, nola esaten diren, gizartea, kirola eta ariketa fisikoa ikerkuntza taldeko kide, eta bere ikerlerroen artean daude genero ikasketak, sexuanistasuna, inklusioa, gorputz hezkuntza eta kirola astapena, eta guztietan ere, aukera berdintasun eta justizia sozialaren inguruko ikuspegi hori jorratzea. Hemen ere, gelditu gabe, iruditzen zait, aritzen zarela, ikertalde desberdinetan, lan desberdinak egiten, arlo desberdinak, elkarri lotutakoak. Baina, pixka bat gehiago. Nik usteet geldi egoten oraindik ikasteko naula. Orduan, entretenituta. Izen potolo asko esan dituzu hortartean, baina esango nuke laburtzeko nere kasuan, nere lehenengo alabak alegia doktore gotesiak 10 urte bete ditu praktikak ekarri ninduela ikerketara. Ados. Alegia, nik kirolari betidanik izan naiz, emakume pelotari nintzen garai hartan, galdera pila bat neuzkan, jakin mina handian neukan, eta pentsatu nuen, orain da garaia, ez daukat lotura handiegirik, hipotekarik, gurasuenean bizi naiz, galdetuko dietia presleudeken... Zu pixka bat gehiago nartzeko, ez? Neri aterpe eta jateko aukera emateko. Eta orduan murgildu nintzen, Gipuzkoako Euskal Pelota Federazioko langilean nintzen ni, emakumea pilotari proiektuaren baitan. Eta murgildu nintzen hor guri esaten zizkiguten, eta botatzen zizkiguten astakeriak, eta gure larruan bizi genituen diskriminazio pila bat hor zertzegoen beharra neukan personala. Ikusteko, ze pasatzen da hemen. Bai, hori argitzeko ere ez. Bai, eta horrek eraman ninduen tesira, eta gero horrek eramana unibertsitatera. Nik uste dut gaur egun, nik Gasteizen hezkuntza eta kirol fakultatean lan egiteko aukera daukat, eta askok pentsatzen dutela, bukatu dute gradua eta banoa ikerketara, eta nik beste ibilbide bat, bidea egin nuen, eta generotik hasi nintzen, emakume pelotarien inguruan etzegoelako ezer ikertuta, eta esan nuelako alfombra gorririk inork ez du jarriko egin dezagun, eta egin dituen, ueuk gero argitaratu zuen, 1000 horriko dokumentua da. Orduan egin dituen, behar baino lan gehiago. Euri eskerrak ematen dizkiogu, mendik argitalpen zerbitzu hori. Ez azpireun eranskinak dira, Bai. baina behar baino lan gehiago. 50 elkarrizketa, 9 hilabete etnografia behaketa batean,
bestelako elkarrizketak ere bai, eta bueno, ba. Baina ziur hor sartu beharrezko nintzen. materiala izan dela, ez? Utxune hori ere egongo zelako, ez? Bai, eta badagoelako, Eta badagoelako. Uste dut, bakarra naizela. Honetan- Bueno, erraketisten inguruan gero Olatz González Abrisketa antropologoak egin izan ditu, eta bere tesia Euskal Pelotan murgildu zuen Joseba Zuleikaren bidez, Bai. baina gero inork ez du gure lerrorik segitan ereak 10 urte dauzkaia. Esan nahi, ba, bueno, ni Bai. saiatzen naiz. Ja, koxkortan hasia dago, eta oraindik falta da, ez, atzetik. Ba, hortik iritsi nintzen, pixka bat, eta bai, ba, gero besteak, uste, nik dakartza danez, ba, nerekin batera etorritako ertzak digala beste adarrak ere esan dituzunak, ez? Baina hasiera ba hori da, emakume pilotari izatetik hemen ze pasatzen da, eta, ba, bueno, behar personal bati Erantzuteko, ez? Bueno, hemen ere, Jonek ere, ez, bere nahi hori edo behar hori, beste batzuek ere, ez, baditugulako gure kezka, gure zalantzak, eta askotan, betidanik gurekin egon izan diren zalantza horiek, kezka horiek, batzutan argia lehenago jartzen diegu, batzutan modu politiagoan, agian jolasten, ez, arriekin, eta beste batzutan agian, jaso dugun erantzun txar baten ondorioz, ez, momentuan agian kolpean jaso dugu, baina gero horrek hausnarketarako, ez, eman digulako. Ongi iruditzen bani mazaizue, hasiko gara gaurko gaieko galdera desberdinak mahai gainean jartzen, eta batez ere galdetu nahiko nizuekena da, zergatik uste duzuen dela garrantzitsua generoaren ikuspegia ikerketan txertatzea, ez? Batzutan ematen du agian derrigorrez txertatu behar dela, kupoa betetzeko, proiektuetan ala eskatzen delako, ez? Zer egiten duzu generoaren, inklusioaren, kulturartekotasunaren, eta orduan ez dute den bilakatzen batzutan horre, gehigarri bat, ez? Zergatik txertatu? Neu hasiko naiz. Bai? Vale. Nik usteet, eta historia ikuspegitik egingoet, irakurketa, ze iruditzen zai garrantzitsua dela esatea, eta bueno, batipat, gerra eta gerra osteko ikerketa horretan, ez? Hasierako lan guztiak egiten zienak eta behin diktadura amaitu ostean, ikuspegi androzentrista batetik hasi zien, eta bueno, normala da baita ere, memorian zegoen irudia gudari edo miliziano joan zen gizonaren azala, eta horregatik hasi zien pixka bat ikerketak ikuspegi hortatik. Baina zer da guk, edo azken urteetan ateatzen hasi dana batiz bat. Garai hartan ikusten zana zen gizonezkoaren alorrean, gizonezkoa gudari sujetu politikoa zala, eta emakumezkoa garai hartan ere objetua bezala ikusten zen, edo menpeko izan behar zuen, bigarrengo mailako zea bezala. Orduan, hor, nik uste ikerketa alor horretan, asko zor diogula, Merin Nash da ikertzaile bat baita ere, asko gerra eta emakumearen inguruan aztertu duna, eta Juliana Di Febo baita ere, ikertzaile hauei, ze izan ziren lehen aldiz subjektu politiko bezala emakumea hartu zutenak. Horrek ze esan nahi du. Hortik aurrera, jada emakumea ez dela ikusten etxean bere aurrak zaintzen geratu zen, emakume sujetu hori edo nolabait nahigabetua tristurarekin geratu zena, ze hori ere izan zen. Baina, subjektu politiko bezala, gerran eta horretik zegoen bigarren errepublikan parte hartza handia izan zuen. Gerran bertan, azken ikerketa batzuk egin dienean ikusi da nola miliziana gixan joan zen frontera, baita ere atzera guardian zenbat lan egin zituen, esateako etxean egon zen, baina egon zen fabriketan egon zen beste eremu askotan. Orduan nolabait genero ikuspegia zergatik gure ikerketan hain zuzen, bai emakumeak eta beste errealitateak, esaterako trans errealitateak ere, azken urteetan geroz eta gehiago ikertzen ari geanak, gizarte osoa kontutan hartzeko eta historia oso bat egin aldizateko. Nik uste dut horregatik dela baita ere genero ikuspegia garrantzitsua. Eta askotan agian historia ere idatzi dutenak, edo kontatzeko aukera hori, eskubide hori, euki dutenak gizonezkoak izan direla, ez? Eta beste, ahots batzuk ezin izan ditugu entzun, ez zutelako ustez zilegitasunik, ez? Ez da eskubiderik, kasu batzutan. Hori da, eta horretarako berriro ere iraganera egin behar dugu, eta, behin gerra
Frankok eta bere inguruan zituztenek irabazi zutenek, hau da kolpistaiek, Bigarren Errepublikako gobernua herria aukeratu zuen bozkaz, eta horri estatu kolpea eman ziotenek, gerra bat egin zuten, errepresioa sistematizatu zuten, eta, horren ondorioz sortu zen genero orden berriari, ez? Hau da, genero orden berri bat dago, emakume izate eta gizonezko izate berri bat eraiki zuten. Eta horretarako ezinbestekoa izan zen errepresaliatzea. Horrez errezan nahi du, jada emakumea objetualizatzea, ez? Genero ordena horren barnean datorrela, eta orduan gizonezkoak espazio publikora aukera gehiago zutela emakumezkoak baino, eta hori legeak berak. Idatzitako legeak esaten zuela, ez? Legeak, estatuak, eta inguruan zeuden entitate guztiak, sekzion femenina, akzion katolika, eta barrek, orduan. Hori guztia uste dut kontutan hartu behar dugula, baita ere, ditugun lege aldetik, bai epaiketetan, eta uste dut lauok egin ditugun ikerketetan ezinbestekoa dela kontutan hartza iragan hurbil hori ere, zeren beste herrialde batzuetan esaten dena agian aurrerago zioa zela, ez? Igual da baita ere ez dutelako 36 urteko diktadura bat, non asko kondizionatu zuen lerro ezberdinak, ez da? Agian, Sara, zuzenbideari horrela aipamena egin da, ez dakit nola ikusten duzu. Bai, guztiz. Ados, nik esango nuke, nik irakurri dudan literatura akademiko zientifiko guztia, ikuskera androzentriko horrek zeharkatzen du, eta androzentriko ez ezik kolonialistanik ere esango nuke. Azken batean, akademiko zuriok izan dugulako privilegioa eta aukera guztiaren inguruan teorizatzeko, ez? Eta, zuzenbideari dagokionez, nik esango nuke, sistema juridiko guztiak eraiki direla, edo artikulatu direla, subjetu unibertsalizatu baten inguruan, osea, gizona, zuria, heterosexuala, desgaitasunik gabea, eta milaka ezaugarri erantz diazaiokagu, eta, beste emakumeen edo beste subjetu disidente edo periferian kokatzen direnen beharrak eta nahiak ez dira kontuan hartu legeak eraikitzerako unean. Eta, praktika judizialak ere, orain hasi da pixkat esera guzti hori eta berdintasunaren inguruko lege berriek saiatzen dira kontuan hartzen subjetu minorizatu eta diskriminatuen nahiak, baina oraindikan badago lan asko iteko eta zor historiko handia dago, ustez. Eta gai horrek ere ez, legeen formulazio horrek herritarrei nola eragiten dugunez. Eta legea beti dela interpretagarria. Gezurra badirudi ere. Eske interpretagarria da. Askotan interpretazio margen bat ematen badugu, hor aldia... Zirrikitu horietatik aldia txertatu. Estereotipoak, arrazonamendu sexistak, arrazistak... Eta horiek norbanakoaren esku geratzen dira, ez? Eta ez luke beharko, ez? Ez luke behar horrela izatea, eta nola herritar guztioi eragiten digun, ez? Eta horretan, agian zaurgarrienak aurre eta gazteak dira. Agian usu ezuke zure ikerketan, pixka bat ere landu dituzu teoria desberdinak, androzentrismoari buruz hitz egiten aritu garelako, eta baita ere, aur gazten erabe hoiei, nola eragin aldien, ez? Azkenean behar bada askotan ez egun erabeengan edo aurrengan pentsantzen, ze guk dazkago azkenean bigarren mailako herritar bezala. Ez, eta ez dut eskubiderik guk ematen dizkiegu, eta azkenean ezakit objektu, baina horrelako beste figura bat. Zuzenbidean objektu izan dira. Hala da, eta zuk dakazu ez hori, orduan, zer gertatzen da, azkenean eskola ere instituzio bat da, instituzio hori gizartearen parte da, ez da bakarrik instituzioa, gizartea bera da. Gizarteak eskola moldatzen du eta alderantziz. Orduan da, bi aldeko hori, eta legeak, eta historia, zer erakusten zaien ere, eta zerrez, eta gero nola interpretatzen diren gauza guztiak, eta zer entzuten duten kanpoan gertatzen ari den, hau zigortu bada, niri ere zigortu hori ezarriko didate hau egiten badut. Guzti hori eskolan egunerokotasunean dago, gero ere irakasleak eta nola sartzen den. Nik ikusi dudana hor, zentzu hortan izan da
lan handia egin dugu, hori ez digu inork kenduko, egia da Euskal Herri mailan benetan politika eta lan eta ikertalde eta pertsona eta nik hori ez diot inorik kenduko, baina bai ikusi dut behar bada azalean gelditzen ari gerala pixka bat. Eta oraindik garatzen zaigula hor sartzea benetan eta gauza batzutan ondo heldu, ondo esku hartu, ze hemen hitz egin dugu ez, baina beti, nik uste dut berriz naturalizatzen ari gerala generoa, berriz esaten ari gerala, bueno, hau da naturala dain zerbait, eta existitzen da, noski, existitzen da eragiten diguen enean, bale? Baina, benga, bi kategoria daude, betikoak eta estereotipoak ere, bueno, batzuk kenduko ditugu guri ondo datozkigunak, baina beste batzuk horrutziko ditugu, hori da. Eta gero, bueno, historiak badio ez daude bi genero talde, generoa eraiki egin dugu, eta hor badago debatea ere, eraiki nago, bueno, hor asko dago, eta nik nire tesian ere hortaz hitz egiten da, baina ez naiz hartuko, baina oso gainetik edo, azkenean, sujetu asko uzten ari gara bazterretan aktiboki, eta ez gara sartu pertsona intersexualak, pertsona ez bitarrak, bai, transmunduan gertatzen ari dena orain oso, baina hori ere azkenean batzuetan modak bezala sartzen dira eskolan, eta gero badoaz, eta gelditzen dira babesgabean gure nerabe eta aurrak, eta azkenean niri sartzen zitzaidan horrelako amorrua, esaten zuen, zerbait egin behar dugu hemen, gehiago sartu behar gea, eta gero zuk ere horre esan dezu, gauza asko sartzen dira, instituzioen aldetik eta politiko eta jente ezberdinen aldetik dirua jartzen delako, orduan zuk txertatu behar dezu, baina nola txertatzen ari zara? Ze nork txertatzen du genero ikuspuntua nola? Nork eta nola. Hori da. Eta zein da zure posizionamendua mundu hontan? Ze hori gero ikusi egingo da, eta horregatik gero ere geldituko gera azalean. Bai, Uxue Ferrandez horrari zen ere momentu batean partxiki bat atera zaizu, nik uste konplizidade momentu hori sortu zaigula gaiari buruz. Bai, iruditzen zaidalako nerabeak aipatuta edo hortik mutur horri heldu nahi nion jarduera fisiko eta kirolaren esparrutik, ez? Eta naturaltasunarei ematen zaion zentzu eta marko horren inguruan jarduteko, ez? Eta gorputeziketako ikasgaia aipatu nahi nuen, drama izugarriak sortzen dituelako, eta jende asko dara malako gero jarduera fisiko eta kirola ez egitera, hor ardatz nagusietako bat bada generoa, baina badirudielako gero hor Nikek erabili zuen bere interesetarako komertzialki oso esaldi potente inglesez, just do it, alegia, nahi baduzu egin dezakezu, eta uste dut hori dela gainera banera behei eta bestela gizartean txertatzen gabiltzan ikuspegia, eta orduan arazoa norbanakora pasatzen da, subjetura, eta badirudi zure arazo bihurtzen dela gizarteak sortutako egitura batek eragin dizun zerbait. Eta horri iruditzen zait gure kasuan, gure arloan, jarduera fisiko eta kirolarenean, bereziki gorputzeziketan, ez dut uste txertatzen denik ere. Baina zergatik eta zertarako txertatuko litzateken jakin nahiko nuke. Sistemaren muga, ez? Sistemak ere nola hori, erantzunkizuna norbanakoaren gan edo foku horretan jartzen duen, badaude ikerketa gutxi, oso gutxi, baina baten bat badago frogatzen duena ere, emakume oize mesede egiten digun, kirola egitea, pixua ere lantzea, ez? Horrek gero etorkizunean, gure helduaroan, onura oso onak dituela ikusi delako, hileroko mina arintzeko ere hainbat jarduera eta hainbat ariketa egitea, oso gomendagarria izaten da, baina gaur egun oraindik nerabe neska askok, edo behintzat ez dute egin nahi, edo aitzakia modura jartzen dute, hilerokoa dutela, eta ez dutela heziketa fisikoa egingo, ez? Horrere, dago, ez? Guk eragiten diegu hori. Zalantzari gabe. Berriz lehen goran ator. Ze eratako jarduerak planteatzen dira gorputzezkuntzako saio batean? Alegia, oiko hegemonikoak diren kirolak, futbola, saskibaloia, gero pada ez pada dantzako bi saio bakarrik urteko 30 tartean, ze mutilak ez daude eroso, eta orduan... Baina kupoa bete behar da, ez? Ze jartzen du programazioan egin behar dela. Orduan, eredu hori baldin bada behin da berriz zulo beltzean geroz eta sakonago zaramatzana,
ni oso kritikoa naiz horrekin eta kezkatzen hau bereziki gure ikasleen artean, ni orain dela urte batzuk hasi nintzen lizentziatura ikasten, esango nuke kontzientzia feminista orokorrean handiagoa dela, baina resistentziak ere handiagoak direla, eta aldi berean oso naturalizatuta daukatela etorkizunean profesionalki hor 2-3 urtera jardungo duten ikasleek gaur egun hori ez dagoela gaizki. Neskak bazterrean baldin badaude nahi dutelako dela, eta nik hor egiten dut, saiatzen naiz ezakizen bateraino iristen naizen, tokatzen zaidan irakasgai multzo desente potoloan, saiatzen naiz denetan generoa sartzen. Baina iruditzen zaidalako, ni usue bezala generori gabez naizela. Eta ni zeharkatzen nauen zerbait dela, eta orduan ikerketan horrek autu pertsonal batetik bakarrik ja behar duela. Nere ustez, arazoagian, eta igual hemen suntxituko dut galdera, nitzateke zergatik galdetu behar da generoa bai ala ez. Egon behar du, ez? Eta... Ez dakit, politikoki zuzenetik aparte, gizartea egituratuta baldin badago oso egoera egitura androzentriko, heteronormatibo horretan, ikusi beharko da, ze hauts dauzkan atzean, ez? Be aldea ere bigeratu beharko da. Alfonbraren azpian, ez? Zer sartu egon. Eta askotan hitz egiten dugu gorputz hezkuntzaz, baina askotan kirolaz hitz egin nahi dugu, ez? Hori ere gertatzen zaigulako gorputz hezkuntzak hitzak berak esaten duelako gorputza eztea bera dela, ez? Eta askotan nola zentratzen diren heziketa fisikoko saio horiek oso gauza zehatzetan, ez? Eta agian beharko luke espazio gehiago zabaltzea, eta nik uste dut hori gure eskoletako jolas leku askotan, jolastoki horien distribuzioan, banaketan ikusten dela, ez? Zer zentralitate duten saskibaloi edo futboleko espazioek, eta zein beste jolas periferiko batzuk lantzeko edo egiteko balio dutenak, ez? Eta honek ere gizartearen zati handi batean horrela ez begiratzea ekarri du, ez? Aldaketak egon dira, leku askotan badaude, ez? Gaiari lotutako bestelako praktikabon batzuk, baina oraindik esango nuke gutxi direla, hortan aritzen direnak. Gaiarekin aurrera jarraituta, eta agian gustatuko litzaidakela jakitea, zuen ustez kontuan hartzen alda generoaren gaia, ikerketak egiten ditugunean, ez? Uxibeke aipatu du, agian ez genukela horri buruz hitz egin beharko, baina labur agian zergatik hartu beharko genuken kontutan arlo batzuetan, edo gaur egun oraindik zergatik hartu beharko genuken kontutan, ez? Nik uste dut gutxi gora bera lehen erantzun dedala, baina nik uste dut historiako arloan, eta gure arloan azizien ikerketak batipat, badaude, adibidez, frankismo garaian gerra bizi izan zutenak, eta gero frankismo garaian kartzeletan egon ziren emakumeen historiak jasota, beraiek. Hori da esaterako Tomasa Cuevas joan zen berarekin kartzeletan egon ziren emakume haien guztiei, zuk 50 elkarrizketa egin dituzun bezala, elkarrizketak eginez, inork ez zuenean hori egiten, eta jaso zituen pila bat. Eta gero, hor ditugu lan solte horiek, hau da, esango genuke, norbanakoak, beraien kezketatik, hemen uste dut lauak gure kezketatik azitako ikerketatan gaudela, eta haiek ere ala hasi ziren. Eta, horlako lan solte batzu ditugu diktadura amaitu eta bertan. Baina mundu akademikoan edo ikerketa lerroetan esango genuke hasi zirela emakumea eta genero ikuspegi batetik, ez dugu ahaztu behar beste realitate guztiekin ez da ere, ze generoa aipatzen dugunean bitasun horretan geratzen gara askotan eta hori ere, ez? Depende ere nola ulertzezun. Hori da, baina gurean behintzat, orokorrean historiako arloan hori gertatu izan da askotan. Eta, hor, ez, oain dela akademia munduan esango genuke 2010-etik aurrera batipat hasi ziela gutxi gora berako data bat ipintzegagatik horrelako ikerketak aurrera atatzen. Eta horrelako ikerketak aurrera
ateratzen hasi zienean eta gehien bat egin dienak izan dira emakume errepresaliatuen inguruko emakumeenak, ez? Esan dut, eta hasierako pausua, ez? Hori zen, ordura arte egin zen horrekin puskatzea baita ere. Nik uste dut, historia eta ikerketak egiten ditugun orduan bizigaren testu inguru historikoa ere kontutan edukitzekoa dela horregatik. Hau da, garai hartan, nolabait abagunea ematen zuena edo, ahala ematen zuena ikerketak egiterako orduan zien, emakume isilduta egon zien emakume hoiei buruzko lanak egita. Orduan izan zen boom handi bat. Bai? Eta horra hotx asko, ez? Eta horra hotx asko etorri ziren, eta lan hoiei eman zitzaien nolabaiteko oinarria eta babesa. Hor kontutan hartu behar dugulako ez dela bakarrik gizartea, baizik eta gure gobernu ezberdinek, ikerketak egiterako orduan ere, baldintzatzen dutela eta unibertsitateak eta barrek. Nik uste dut, zuk esan dezun bezala, sistema bera kontutan hartu behar dela baita ere, ez? Eta, hor ikusten dugu, pixka bat gehiago, emakume errepresaliatuen historia egin dela. Hortik aurrera zer dago, beste errealitate guztien historia osoagoa hasi da orain dela urte eskaz, ez? Hor ari gera ikertzen eta esaten den bezala, betaurrekoak aldetu eta ikuspegi aldatzen eta hori ikertu ahal izateko. Eta baina kontutan hartu behar duguna da, hori, azkenean, gizarte oso baten historia egin ahal izateko, betaurreko horiek aldatu behar ditugula, eta beharrezkoa dela, ez? Hori egita orduan, nik uste detena da, gutxi gora bera, azken urteetan lan horiek egin diela, batiz bat. Baina nik eta azken puntu bat, erigia beti errepresaliatuen inguruan, bitasun horretan eroitzen, hau da, errepresaliatuak edo errepresaliatuak. Eta nik aldetzen dut beti, eta azken urteetan daude, eta non daude errepresioa eragintzutenak, ez da? Nik genero ikuspegetik gaino, ez? Baita ere, iruditzen zaidalako gure arloan oso garrantzitsua dela. Esatea, berreskuratu behar dena dela historia oso bat, egia oso bat, gertatu zen oso bat, zeren alde bat bakarri baldin badugu ez dugu ulertuko bere osotasunean. Kontakizun oso hori, ez? Behar dugu, ez dakitu ez, zure kasuan nola aplikatzen den, ze beste gai bat da, guzti desberdina, baina, denak ardazten dira, ez? Eta orain hitz egiten ari zinean, pentsa da, beti gaude bitartasun batean, sartuta, ja, bale, ez? Momentu batean, hori, erori da. Orain, ondo asentatu beharko genuke edo. Baina nire kasuan nik esango nuke, pixkatere gutxuek esan duenaren arira edo, gizarte batean bizi gara, generoak zeharkatzen gaitu, generoa gure egunerokotasunean dago, gure gorputzetan guk gure haragitan bizi dugu, gizarteko sektore batzuentzat gainera are latzagoa da, esperientzia hori, orduan sistema horrek hain eragin handia baldin badu, berdin du ze gaietan, ari naiz orokorrean, berdin du ze ikerrarlotan, nola ez diogu jaramon egingo? Nola ez dugu ikertuko? Noski beste gauza batzuk ere badaudela, beste sistema batzuk, eta hoien elkarrera ginera ikusi behar dela. Noski intersekzionalitatik beti ez da generoa huts batean edo existitzen, baina bai, nola ez dugu, niri ez zait burura etortzen ikerketak kontuan ez hartzea, genero ikuspegia, generoa bere osotasunean edo sistema, deitu nahi diogun bezala, nola ez? Hori da, ez pixka bat hausnarketa. Sarari emango diotitza eta gero zuri usue isteko ere galdera, ez? Leno egin dezunari. Ni usuerekin guztiz ados, eta gainero itzezait, daudela disiplina batzuk, antropologia, soziologia, filosofia, non genero teoriek presentzia handia duten, eta beste batzutan, ezer. Eta hoi, gainditu beharreko zerbait dela iruditzen zait, eta ikerketan ez ezik irakaskuntzan ere. Ze, oain, egia da, legeak behartzen gaituela irakasleok, gure ikasketa planetan genero ikuspegia eta teoria feministak txertatzea. Baina nik behintzat zuzenbideko graduan olako ez zerrezet ikusi. Irakasle feminista bakarra izan nuen, eskuliburu propioa intziguna, berrikuspen horrek esfortzua exigetzen du, eta, askok ez daude prest. Ez dakitu xoek parra iteu. Nik uste,
ari horri tira egiteko aprobetxatuko nukela, ez? Eta horren arira nik idatzitan neukan hemen, ez? Gasteizen bertan gure graduan, jarduera fisiko eta kirol zientzitako gaur egungo graduan, ikasketa planean, ez dago generoa modu aktivistan eta sistematiko batean jasota gian, ez? Plan horietan, ez? Eta kanporantzkoan daukan ikasgairik ez daukagu, ez da hautazkorik ere. Orduan, iruditzen zait, kontuan hartzen da norbanakoaren arabera gure kasu. Hori da. Bai, irakaslean arabera. Da, irakaslea feminista baldin bada, militantea baldin bada kontuan hartzen da bestela, ez? Ez da feminista bakarriko baizik eta politikoki aktibazio bat izatea ere askotan. Eta aktivismo akademikoa ez da. Uste dut, soziologia ipatu du hemen Sarak, baina kirol soziologian, kirol soziologian agian bai. Baina kirola zer da irudikatzen dugun horretan, kirol soziologia izango da aizpa txikietako bat txikiagoak badaude. Eta orduan, biomedikuntzakitik ikertzen duen bati, axola zaio, bihotz maiztasun baxuagoa daukala emakumeak, edo laktato kantidade txikiagoa daukala, eta horregatik daukala berrestea, joku olimpikoetarako aukera gehiago gizonezkoak, eta bi kategoria horiek mantentzen jarraitzea. Orduan, kontuan hartzen da? Bueno, kontuan hartzen da, ez dakit kirol soziologia aizpa txikia baldin bada, eta dena ezpada generotik hor, pentsa ze aizpa txiki den. Osea, ondar ale bat, ondartza batean, ez? Eta niri horrek personalki amorrua ematen dit, ze iruditzen zait gure kasuan behintzat, edo ni lanean ari naizen testu inguruan, lantalde edo pertsonen esku dagoela ardura hori, eta ez dagoela zertan hori zure motxilaren barruan eraman ere, ni saiztezina zait. Bai, hori da pixkat gaur eguneko errealitatea, ez? Nola ikusten dugun, eta baita ere, leno Sara komentatzen aritu zarena, ez? Azkenean, epaile bakoitzaren, edo norbanako horren esku beratzen den hori, ez? Gustatuko litzaidake jakitea, zuen ikerketetan nola txertatzen duzuen, edo nola uztartzen den genero ikuspegi hori, ez? Ikerketa egiten duzuenean, Sara, zure kasuan nola izaten da hori? Nik anekdota txiki bat kontatuko, nik doktoretza horreko beka eskatu nuenean, epaimaikidetako batek esan ziten, generoa etzala ikerketa gai juridiko bat. Claro, nik txuriatu nintzen, enekin zesan, bigarren goz eskatu nuen, eta, ja eman zidaten, baina tribunal horretan, irakasle feminista bat zeolako. Orduan berriro ere, pertsonengan erortzen da nere kasuan, nere tesiaren onarpena. Eta horrek nola baldintzatzen duen, ze zure kasuan aurrera egitea erabakitzen nuen, baina... Ere usuek dionarekin lotuz, zuzenbidean ere badago adar bat, zuzenbidea eta soziologia batzen dituena, eta hor eroso senti zaitezke, zuzenbidearen teoria feministen inguruko lanak inez. Baina adibidez nire arloan, zuzenbide prozesalean teknikoagoa denak, ez dakit, sentitzen ez pixkat monstruo bat bezala, edo lekuzkan pozia izia egiten, zuk zigor prozedura bat hartu berezu, jarraitu behar dinen pausoak aztertu behar dituzu, eta generoa nola... Horrez daukalekua. Daukalekurik. Baina, hor nabil, oain adibidez... Lekua daukala aldarrikatuz. Noski baietz, oain adibidez, konstituzioak guri aintzatesten digu, epaituak izan behar garela, eta epaia inpartziala izan behar da, epaia inpartzialerako eskubidea daukagu, eta inpartzialtasun horren esanaian, hor nabil buzeatzen, eta, desera ikitzen ere, inpartzialtasun judizialaren kontzeptua, orain arte, interpretatu dalako, oso era ertxian eta androzentrikoan. Orduan, hor nabil. Hortan ari zera. Ez da lan makala ez horre, pertsonak gera, daukagunarekin lan egiten dugun, honek, inpartziala, ez da git. Zaila da, ez? Eta inpartzialtasun horrek ere hezkuntzan badauka, ez? Bai, badauka, eta batez ere, akademia munduan ere, asko, orain beste hausnarketa bat izan daiteke, baina horrela bakarrik
zea bat bezala, zertzela bezala da, zuk ikerketa bat egiten dezunean edo akademia munduan zaudenean, zuzaren bezalakoa zara eta zuk daukazunarekin egiten dezu. Orduan, lehen hori ibili geha esaten, dana orain momentuan individualtasun batetik eraikitzen ari bagara, asko erortzen da pertsona batengan, eta ez kolektibo edo kolektibizazio horretan, nire ustez izan beharko lukeena. Orduan esatezu, lehenengo zientzia ez da impartziala, beraz, zuzen bidea ez da ere. Bigarren, orduan zer. Eta galderari edo nola nik egiten dudan, egia da behar bada gure arloan generoa esaten dezunean, igual ez da lainor jartzen horla, esaten du, ze ondo bai behar da, ez? Behar da, horrelako zerbait. Baina, bueno, usten zaituzte zuri pixka bat hor, eta ja. Ez zer esango nukeen horrela, baina nik instrumentu sorkuntzatik hasita edo diseinutik hasita bai ondorioetaraino beti genero ikuspegia txertatzen da. Nire kasuan da genero ikuspegia, baina queer zea batetik, ez da zen ni asko nago esaten bitartasuna zakitzen, hori da azkenean beste leku batzuetatik ere banatorrelako. Orduan, bai instrumentuen diseinuan, bai metodologian, bai gero ateratako emaitzei ematen diezun interpretazio horretan eta egiten dituzun ondorioetan norekin edo nola josten dituzun, hor genero ikuspegia doan ere kasuan. Eta azkenean batzuetan bai, sentitzen naiz nahiko bakarrik, eta beste batzuetan, ez beste batzuetan jutezea bapaten horrelako mai batera, edo kongresu batera, ze ondo. Gero egunero ez da horrela, baina horrelako pildorak eukitzen izango da arnasgunea. Konplizitate puntu hori ez da jone, zure kasuan ez dakit. Bueno, historiako arloare alakoa da baita ere. Egia esan, hori, gu kongresuetan eta genero ikuspegi batetik batzen gerenean, zuk esaten dezun bezala ez. Guztiz ezberdina izaten da, ekarpenak ere oso ezberdinak izaten dira. Agian ordura arte ikertu ez duzun, ez? Edo talde bat ikertzeko bisibilitatea ematen digute. Eta guri gertatzen zaiguna da, arlo horretan oso baldintzatuta gaudela dokumentazio aldetik. Hau da, gure ikerketa da dokumentazio historikoa eta, testigantzak ahozko iturriak, bat egiten duguna, eta gero zenbaitetan arkeologia baita ere ez. Zer da gertatzen dena, eta nik uste dut baldintzatuta gaudela, hori, lerro ezberdinetatik. 1975ean, azaroaren 20ean, Franco diktadorea hiltzen denean, eta lehenagotik ere, zeuden dokumentazio asko eta asko, erre egin zirela, jendeak eraman egin zitula, alde batetik hori. Gero, zer dago gehiago? Dokumentu aldetik, diktadura marginalizatu zuen jendearen dokumentazioa dagoela. Gaur egun oso ondo artxibatuta eta batzutan ez dela guztiz kontsultagarria. Orduan, guk horrekin ere eta borroka dugu, ez? Eta ikertzerako orduan batzutan hori da gertatzen zaiguna. Ate bat, baino gehiago jo behar izaten ditugula, eta batzuetan ez dizkigutela nahi beste irekitzen. Orduan, zer da beste lerroa guretzat ahozko iturriak. Eta ahozko iturriak ezinbestekoak ditugu azken finean, errealitate batzuk ikertzeko. Azken urteetan, esaterako errepresioaren arloan zentratuta, errepresio sexuatuaren inguruan, hau da, mosketa, bortxaketak eta barren inguruan, geroz eta gehiago bildu izan dugu, baina batipat, eta lehen esan dudan bezala, testu inguru historikoak asko baldintzatzen du, eta hor ditugu, azken urteetan, mosketen inguruko elkarrizketak, eta mosketen inguruan herrietan galdetzen dugunean, izen abizenekin ematen dizkigutela, eta bar. Baina bortxaketen inguruan galdetzen dugunean, eta nik uste dut gaur egungo errealitatearen ondorio dela baita ere, oraindik isiltasun oso bat dagoela, ez da? Hor zentratu naiz da horregatik, ez? Baina, trazen realitateak, eta beste hainbat, eta hainbat, edo orientazio sexualari dagokionez, diktaduran zehar, homosexualen kontzentrazio ere muak zeuden, tefian horietako bat, horren inguruko informazioak, gero umeak aipatu dituzue baita ere, ni pixka bat ari naiz, denaiko zen historikoki. Umeak, asko hitz egin izan da, azken urteetan, errefuxiatu zituzten, erbestaldia, behartu zituzten umeaiei buruz ez, baina zer gertatu zen benetan hemen geratu ziren umeaiekin? Nork hitz egiten du? Nork hitz egiten du, non geratu ziren?
badakigu adibidez bazeudela errukietxeak propioki seme alaba, aita amak errepublikanoak zituzten umeentzat, esaterako. Orduan, badago hezkuntza propio bat ume horientzat, badago iragan bat non ume haiek eta gainontzeko gizarte hori ez izuten modu segregatu batean, genero orden horretan, non emakumeak, agian gaur egun ere, patioaren ertzetan egotearen ondorioetako bat den, 36 urteetan zehar, baldintzatu zituztela eskolan jostera, hezkuntza hori ez, josten ikasten zuten, Etxeko lanak egiten. Bai? Eta gizonezkoak aldiz, bestelako irakasgaiak zituzten. Orduan, nik uste dut, eta barkatu, beti nerera egitearekin, baina historia horrek baldintzatzen gaituela, 36 urte direla, eta ez dala nola nahikoa egontzen hezkuntza hori, eta gizarte mota hori, eta 36 urtetako errepresio, kontrol eta guzti hori, hori guztia barkatu. Eta azkenean Euskal Herrian ere hori oso nabarmena izan zen, ez? Errepresio hori eta nola gure eskolak azkenean ere gelditu ziren, isilpean esango dugu horrela, eta horrek eragin nabaria izan du, geroztuk ere esaten diezuenean umei orain, zure etxean ez baldin badezu jaso, ez du eskolan jasotzen horrela oso esplizituki. Eta historia hori, Bai. Azkenean testu inguru baten barruan bizi gara. Galdetuko nizuke Jone, eta pentsatu lasai nori egingo zenioken elkarrizketa, aukera eukiko bazenu, aurreko saioan ere baten bati galdetu nion, Uxue Fernandez hitza emango diot, gai honi buruz pixka bat gehiago kontatzeko. Bai, nik hor bereizketa bat proposatuko nuke igual maian danok ez gaude ados, baina nik bereizketa bat egin nahi nuke segure arloan behintzat, jarduera fisiko eta kirolaren hortan, joku olimpikoak datozkigun hontan 8 egun barru hor nabil ni. Nere ustez oso ezberdina da ikerketa metodologia kuantitatiboa erabiltzen duten lankideen edo ikertzaileen ikuspegi eza. Eta zuritzea egin dugu, ze parte hartzaileak hartu ditugunean, neska zein mutil edo gizon zein emakume zeuden, eta orduan ari gara berresten aldeak daudela aldagai fisiologiko batzuetan. Nik generoa sartu dut hor, emakumeak badaude parte hartzaile, ez barkatu. Hori da, zuk bihurtu duzula generoa komeni zaizun adierazle. Eta ni hor, jasi naiz berotzen. Urduritzen naiz eta haserretzen naiz, ze ni hor bai sentitzen naiz gure inguruan hemen bakardadea edo momentu batzuetan deserosotasuna ere aipatu duzuelako mahaian, jai izorrante. Sara Amedek aipatze zuen berrian orain dela egun batzuk jai izorrante, ez? Alegia, ni ez noa munduaren aurka eta ari talka batean ez nabil. Edo ez dut ibili nahi, ustez behintzat. Baina horrek ez du esan nahi, zuk aldagai adierazletxo bihurtu duzun hori, parte hartzaileetan esateko gero eskola kirolean parte hartzea 125koa da nesken artean Gipuzkoan eta 165koa mutilen artean. Hori ez da genero ikuspegitik ikertzea. Eta hor edukitzen ditun, esango nukeia, banaizela txakur berdea, eta orduan generoarena, onartu xiago edo, badator Uxue, ez? Eta, Uxue badator. Hoi asko itea. Eske, hola, bizitolako momentu batean nabil, orduan oso eta momentu zizena bizenekin, ez? Ez dagoelako talde bat, edo ez delako kolektibo bat, ez? Badatoz ez dakin hortzuk, ez dator pertsona, ja, ez? Badator Uxue, eta, generoarena, onartzen digu. Onartu, egin detzala berea, eta, ez bagaitu asko, generoarena, besterik ezpada bihurtuko dugu adirazle, eta neskak ere parte hartzaile izan daigezela gure ikerketan. Ados. Orain beste pausotxo bat ematera usartu naiz, eta pausotxo hori izan da, eta intersekzionalidadetik ikertu beharko dugu, ez? Zeguk, 4.000 pertsonarik Gipuzkoan pasadiegu emakumei lan adinean daudenei 18tik 65 galdetegi bat, ez? Ze ohitura dauzkaten ikusteko, eta nola politika publikoetatik ero gehiago landu, edo nola hortik sortu atxikimendu bat, edo behintzat jarduerarako ohitura bat. Eta ez daukagu arrazializaturik, edo hartu ditugu galdetegian 27 item, eta zergatik ez dugu oraindik gurutzatu dauzkaten diru sarrerekin? Ez dugu egin, badauzkagu datuak, baina ez dugu egin.
Eta momentu batean nik etxe egiten dut, eta esaten dut, ni hasi naiz orain, sexu aniztasuna euskal pelotan aztertzen. Ze euskal pelotak ematen du, 2 bizitzetan ikertzeko aina, orduan, behar dut eutxiko didan zerbait ere. Baina, karo, genero ikuspegitik, nik ulertzen dut, lehen usuek esan duen bezala, dela hasieratik, ikertzaileak hautatzeko momentutik, eta aurrekoak jaztetik bukaerarainako bide bat, eta ez adierazle edo aldagai bat, ez? Eta gero, gainera, ja esaten duzunean, eta 3. kasila jarri duzu, Zer da hori? Horrekin zer egiten da gero, baina datuak aztertzerakoan ez dizue honeken asketarik sortzen. Bueno, bai askotan gertatzen da, ez? Baina, bueno, bai aipatu dezula intersekzionalitatea, datuak ere mai gainean egoten dira batzutan, ez da behar ere gehiegi bilatzea, baina gero ere ikertzaile horren lana da, ez? Ikuspegi hori ematea Sara zuen kasuan. Bai, zuzenbidean adibidez, emakumeen kontrako indarkeriaren lan batite badezu, ja suposatzea genero ikuspega sartu ezula, eta ez. Osea, zuk sartu beharko zenuke, baina ez da egiten. Botere judizialean emakumeak gehiengoa dianez, baina botere judizialak bai dakala egitura parekide bat. Ez, botere guneetan ez gaude. Osea, esan ez, genero ikuspegiaren txertak eta kritiko bat inber da, nire ustez. Bai. Uxue. Ez pentsatzen ari nintzen arrazoi guztia, osea, egia da. Emakumeitza jartzen diogu edo intersekzionalitate hitza eta badirudi zure lana dela... Baina horrek eskatzen du, nire kasuan, zuzenbidea teoria feminista horietan, murgiltzea, ikastea, eta, bueno, esfortzu handi bat. Esfortzua, denbora. Gogo eta patxadaz. Bai. Eta hasi beharko garela ere, zuk esan dezuna, metodo eta kuantitatiba behar bada, ez dira egokiena guk egin nahi deguna egiteko. Ez dira, balioa eman behar digu, batez ere guk ere jan egin nahi dugulako, eta norbaitek ordaindu beharko digulako, eta orduan, kuantitatiboari ematen zaio azkenean estatus hori, baina, kasilla bat nahiko alda. Osea, kasilla batzuekin informazioa nahikoa dauka, edo beste zuk esan dezuna, oso ondo esan dezu, orduan ez dut berriz errepikatu nahi, baina bai, guztiz ados. Kasillak diseinatzerako orduan, zeba uste ditugu kanpoan batzuk? Hori da, nor, zergatik, nondik ere. Galdera horiek irten berdia, diseinatzerako orduan, ez? Beste galdera bat oso potentea, noiz, nor, zergatik nola, eta bereziki, zertarako. Hori da, zehaz dauka horrek atzean. Argazkia dauka horrek atzean, esan dut ez, venga, 18, 28, 25, deno dakizkigun data horietan egingo dugu argazki ezakizer, lantxo, reprografia batean ateratzeko eta jartzeko autobus markezinetan. Bai, edo gure ikastetxean egiten da, ez? Bai. Edo fakultatean. Nik uste dut, adierazleetan, politika horiek garatzen dituzten adierazle zerrendan, tik bat egiteko hau ere, bai. Checklistean iteko. Hori da. Checklista. Bai. Eta gero behar bada zure ikerketan, jarri dezu hori, baina ez dezu erabiltzen. Eta orduan esaten, zertarako jarri dezu, bai, zigor soziala dagoelako, jartzen ez badut, naizelako hemen ezakiz ez. Bueno, behar bada ez da beharrezkoa eta beste era batera sartu dezakezu ikuspuntu edo ikuspegi edo nahi dezun hori. Ez dakite, kritika hori ere egin behar diogu gure buruari. Eta orokorrean nire arloari egingo nioke. Bai, Jon ez daki zerbait gehiago daukazun gehitzeko? Nik uste dut lehen ere berdina esan dutela, ez? Hasieran hasi ziela hori emakumeen historia hori berreskuratzen da. Uste dut horrekin esan dela azkenean, emakume bitasun horretan geratzen dela genero ikuspegi hori baita ere, ez? Orduan hori jada jauzi bat egin behar dugula aurrera eta beste realitateak ere kontutan hartu ikertzerako. Bai, oso gustora nago zuekin, oso saio polita egiten ari geralako, nik uste dut usuek eman digula klabea, baina aurreko beste saio batzuetan ere helburuaren nor zertarako, ez? Helburu horretan ere sakontzea beharrezkoa delako, gustatuko litzaidake orain, podcast honek daukan behalde horretara jauzi egitea, pixka bat divertigarrixeagoa, pertsonalagoa izango den hori, mai gaineratzea. Jone, zure objektua zein da? Bai, bueno, hemen txekarri, Kuaderno bat, ez? Historialari batek ezinbestekoa duna. Baina, bueno, trampa txiki bat ere egin dut. Ados. Ze apuntatu ditut, benetan guztiz beharrezkoa ditudan gauza guztiak hemen.
Ekarri ez, baino apuntatu. Bai, boligrafoa mendez, baina ez dut erabili, Erosketa zerrenda bezala, ez? Hori da. Orduan, bueno, nik beharrezkoa ditut boligrafoa, kuadernoa, ordenagailua, mobila, liburuak, motxila, ezinbestekoa, edo boltso handi horietako bat, dokumentu historikoak, kamera, mikroa, kotxa, eta bizitzeko nola ez, janaria, eta ura, behar bestekoa, eta bueno, egon bat, dutxa, eta baina bueno, nik kuadernoarekin, jolas hori egin nahi izan du, zeren, bueno, ikusten dezuen bezala, hemen dago nire biblia izangoa zen bezala, ez? Bueno, mendik urte batzutara matematik aurkitzen badu, esango du, bueno, Jonek hauek ez ditun beharrezkoak, ez dakigu ondo zertarako, ez da nondik nora iritsi izan, zerrenda hori egitera, ez, checklist horri, baina tira eskerrik asko, Jone, zure objektua multzo hori ekartzeagatik, uxu ez, zure kasuan... Nire pultxera. Hau intzidan, asko maitu daun pertsona batek. Orduan, hori lehenengo. Eta gogoratzen didalako beti ikerketa munduan, ez dela ikerketa munduan nagoen mundu bakarra, jendea dudala nere alboan, eta zaila den momentu horietan ere beti dauden erekin, azkenean, eta gero ere, ez dakite ikusten den, baino, bada, lehen txikitan edo egiten genitu hauek, gero modan jarri ziren. Modan jarri ziren. Ez dakazer ikusirik. Gogoratzen dit asko jolastea. Jolastea bai ikerketarekin, baina baita generoarekin ere. Jolas dezagun generoarekin. Hori da nire azken hitza. Zergatik ez? Ni ez da izan hain originala izan. Nire betiko laguna. Portatilak harriet. Bueno, hiru saiotan eduki dugun ezinbesteko protagonista, eta guztioi ordezkatzen diguna, ez? Galtze baet, tesia galtzet. Ez dakaz, segurtasun kopiarik. Ez ezan oso altu, hori. Bueno, eskatuko diogu euri, mesedet, ez dakitizko esterno bat, sararen zat, mesedet, tesia ez galtzeko, superbeharrezkoa. Bai, egia esan. Eta batez ere lasai isiago bizitzeko, guztiz lasai ez, baina behintzat pixkan lasaiago, jakin izan manunik ekarriko nizun bat, guztia pixkan sortu dite egoerak, baina bueno, ondo jungo da, ez da ezer gertatuko. Eskerrik asko gure gana ekartzeagatik zure lan tresna, eta azkeneko objektua usuek aterako diguna. Nik pelota hau ekarri dut, nik ere pentsatu nuelako nik zer erabiltzen dut. Grabagailu bat, kuadernoa, ordenagailua, igual lotzen hau kirolarekin eta nik egiten dudanekin pelota honek. Eta berezia da gure aitak eskuz egina delako, umetako pelota bada. Eta berak eramaten ninduelako 4 urterekin frontoira eskutik helduta, pentsatzen jarri gabe alaba bat zeukanik. Naiz eta gero alabak pelotari bihurtzeko, bere lizentziaturako 4. urtera arte itxaron zuen etzekielako 14 urtetik aurrera jokatzeko aukerarik zegoenik. Baina, bada esanguratsuan eretzat pelota hau, lotzen hau pelotarekin eta aitarekin, eta nik badut sensazioa gurasoek behintzat genero marka hundirik gabe ez gaituztela nita anaia. Igual ni izan naizelako pelota eta baloierako joera gehiago duenako, eta bera delako dantzari etxean. Orduan, hor, ez dut uste asko oztopatu dutenik bidea, eta hor zorte duen sentitzen naiz. Bai, askotan gaur eguneko belaunaldietan, gaur egunetik ez, begirada horretatik begiratzen dugu iraganera, eta pentsatzen dugu, agian beste garai batzuetan ezinezkoa zela edo zaila zela, baina, gure gurasoek ere, momentu batzuetan erabaki batzuk hartu zituzten, eta hoiekin aurrera egin dugu. Nik objektu desberdinak ekarri ditut, alde batetik liburuak, nola ez, Lisipe bildumako, liburu batzuk gai desberdinak lantzen dituztelako, Virginia Woolfen norberaren, logela bat norberarena, kasu honetan gaztelaniaz dago, nik ere etxetik jaso nuelako liburu hau, irain bezala feminista izatea entzun zuelako gure amak, behin baino gehiagotan, eta beste liburua ere osasunari lotutakoa, hautazkori, osasuna eta hezkuntza hautazkoa emateko aukera eduki hainbat urtez, eta hau lankide batek pasazidan hori, generoaren ikuspegi hori aintzat izateko. Eta ureztontzi hau ekarri nahi izan dut ere, azken aldian lore eta landaren munduan murgintzen hasi naizelako, eta iruditzen zait, horrek ere usuek pixka bat esan duen aritik ez,
irakurtzen dugu, gure gaian trebatzen gara, baina gero ere badaude beste gauza batzuk, agian lurrarekin konexio hori sortzen laguntzeko, eta beste lore batzuk sortzen laguntzeko, beste praktika eta gauza batzuk egiteko aukera. Azkeneko gauza esan nahiko nuke, askotan esaten delako generoaren zera naturala izatea, eta bat eta beste, eta naturalitza erabiltzen dugu, nik aldarrikatu nahi dut jogurrak direla naturalak, eta beste guztia berezkoa dugula, norberarena, sistemarena, pertsonena, baina mesedez jogurrak izan daitezela naturalak, gainera badago saio bat argian, berezkoa eta naturala, hemendik ere egiten ditugolako keinu batzuk, oso gustora egon naiz zue lauekin, oso saio polita izan dela iruditzen zai gainera, bai gainean jarri ditugula ertz pila bat, etxean zaudetenok ere banima duzu iruzkini, galderarik edo bestelako proposamenik idatzi, bidali arazori gabe, eta hemen agurtuko naiz, datorren saioan zuekin elkartuko gara berriro, eta entzun ikasi eta sentitzeko ueuk euskaraz sorturiko podcastetan.